Gernika Jaialai pilotalekua eta zestapuntako neguko txapelketaren lehendabiziko edizioa. Gau ondizuela pilotazaleok, zer modu zarete. Gaur izango dugu bigarren jardunaldia, larun batean bizi izan genuen lehenbiziko zirraragarriaren ondoren eta gaurko ere ikustekoa izango da. Gaur Arbek eta Lopezek jokatuko dute alde batetik, Beaskoetxeak eta Ibon Aldazabalek bestetik, eta lehengoan esatari lanetan Alberditar bat izan genuen, Antxon, gaur aita, Ricardo Alberdi. Gabon, Ricardo, zer moduz? Gabon, Xavier, bai. Ondo algara? Bai, ondo Xavier. Bai. Bueno, gaur Ricardo ona sartu denean, zirrara berezi bat sumatu du, esan dit, hemen aspaldian izan gabe, eta oraintxe ere doktorez dago gau. Doktore dago, Ricardo. Bai, benetan, egiz esan, aspaldizen itxata suertau etortik Gernikera, eta dau espektakular dau, goiko partidun da ibilinaz, eta egiz esan zoragarri dago. Bueno, eta txapelketa ere alaxe dago, lehengoan hasiera benetan doktorea izan genuen, eta gaur bigarren jardunaldia beste bi bikote indar zurekin. Bai, lehengun telebistaz segidu neban, eta egiz izan partido emozioie, publiku behitzela osan, eta nik uste dut partidu da, urte bala, ineuro zinerako. Da, gaur, beste horren beste espero dugu ez, eta ia lau protagonistak partido hon bat eskaitzi zuen. Bueno, atzelariak biak ahal handikoak, eta aurrelariak biak oso trebeak. Bai, nik usteot pisek bidabela, hoxe ez, pisek zagero bisek dominetiek, aurrelarizek ondo amaitzeko tantuk ez. Nik usteot ingrediente hona dugu zela, eta ia partido bat urtetzen nahi. Alaxe nahi genuke, Olaz Foruria, hor zarazu elkarrizketa asetean, gau ondizula. Gabon, Xavier, Gabon, Ricardo eta Gabon gure ikusentzule guztioi ere, bai, entrevista set honetan nago, elkarrizketa set honetan, hobeto esan dat, leku paregabea jarri digute eta honi probetxoa atera nahian. Xavier, zuk esan duzuena, sartzean zirrara berezio bat nabari dela eta zirrara hori guk ikusentzulei helarazi nahi diegu, eta segurunago joan den asteko bezalako partida ikusten badugu, iritsiko zaiela zirrara hori partida bikaina, izango dugula sinetxita gaude gaurkoan ere. Behar bada favorito, esango nuke Arbe eta Lopez, udan elkarrekin 3 txapelketa garrantzitsu irabazi dituztelako, baina Diego Beaskoetxeak oso ondo ezagutzen du pilotaleko hau, eta rebesista bikaina da. Aldazabal eta beraz, ezin ezan nork irabaziko duen. Partida zirraragarria beraz aurretik. Eta oso irekia aurrez behintzate ala ematen du. Beno, larun batean hasi zela esan dizuegu, ongi dakizue, milaka eta milaka ikusle izan ziren emanaldi horretan, eta hemen sumatzen zen aparteko zerbait. Gogoangarria eta zirraragarria izan zen bai lehendabiziko jardunaldia, eta lehen partida urdinek irabazi zuten azkenean, baina den airean dago, txapelketa luze bezain ederra dugu aurrean. Txapelketa bikaina beraz aurretik, eta gaurkoari begira jarri behar dugu. Gaur gorriz jokatuko dutenak Arbe eta Lopez izango dira. Elkarrondo ezagutzen dute, eta 2021 urtean ikusi dugu oso ongi funtzionatzen duen bikotea dela.
Inar Benaz, Markina Xemindarra, 30 urte dukaz. Nere izena Imanol López da, 37 urte ditut, Zumaiarra naiz. Zumaiarra, azkenik. Imanol López. Nere bikotea fenomeno bat da. Inteligentea, gauza denak ondo egiten ditu, eta ateratzen dio 1% baino gehiago bere kualidadei. Imanol momentuen atzelaririk onena. Atzelari ikaragarria. Dena da niretzat, bizitzan tokatu zaiten erregalorik handiena izan da. Nola bizitzan ateak ireki diren kirolaren gat. Hasi izan jolas moduen, eta hori konpetizio bihurtu dana, baina danan gainetik asko guztetan jaten gauza bat. Gero ja beste errealitate bat da, kantxan sartzen zarenean, emozioak bizitzen dituzunean. Gauza barri bat, moto barri baten, beste jente modu baten gana heltzia. Ilusioa, iniziatiba berri hau sortu dela izugarria da. Bai guretzat eta bai atzetik datosten guztientzat. Zestaren honena, abiadura, espetakulo bizkat. Saiatzen naiz ikuskizuna ematea, Emaitza onak, eta gauzak ondo egitera kantxan, eta bada irabaztea, irabaztea. Egia esan kompetitiboa naiz. placer bat berakin jokatzea. Nire idearekin komunikazio eta erlazio bat izatera txapelketa honetan, disfrutatzen jarraitzea. Lehiakorrak dira eta irabazi egin nahi dute, baina gozatuz eta gozaraziz. Gaur ez dakit gozatzen utziko ote dieten urdinek. Oso bikote orekatua da, Beasko Etxeak eta Ibon Aldazabalek osatzen dutena ere. Diego Beasko Etxea naz, Gernikekoa, 40 urte dugotez. Atzelaria berriatu harra du, Aldazabal. Bikote orekatua osatzen dute oso. Aurrelaria errematatzailea aparta. Eta atzelaria jotzailea da. Itzako zesti azkenien, ana izen da, ez da, familizen etxe aukidu jolazten, gero nibe txikillerik ezin iken, da frontoin egon az, bizi guztiz ez da puntako beste etapa bat. Oin dago oportunidade, da oin da txapelketa polibete jolaztuko da Gerniken, oso ilusionanti eta importanti. Ez da nonena, gure kirol badala, gure tradizio handi bet, kaldu nik jengun parte oso importante bat. Nik espero disfruteti, ez da izen bat txapelketa handi geratzea ez zen, igual azkenin urti izango da, eta nik intentekot disfruteti. Urtista bat oso profesionala, agresiboa kantxan, beti intenten danot nik partidu eratien, nik irabazti partidu ni baino irregulara da Ibon Aldazabal, baina peloti deko niz estan oso injertxue da, nina asko ikin dugu eran pelotazoak, eta bera oso agresiboa dela, eta ikin gule pareja bat oso agresiboa. Nahi dut emon espetakuloa, disfruteo kantxan, eta haber finalera altzen badan. Finalean sartzea helburu, lehen helburu, eta gero hori lortuz gero noski, ura irabaztea, baina denek aipatzen dute txapelketa honek piztu duen ilusioa, Ricardo. Bai, asko, ze egon da momentu baten Ameriketako Daniako frontoia azkenengo zarratutero, tristeza itzela onda, ez? Eta orduan honek asko postu dau jentie, eta pelotari zikibirek gainera kustetxoaz motiba dute, eta dana alkarrekin ia aurrera ateratzen da nostabe deporte hau, ez? Beasko Etxearen hitzak entzun dituzue, nik bizitza osoa da bat pilotalekuan, eta gainera bereziki hementxe. Gernikarra da, Beasko Etxea, eta txiki-txikitatik hementxe ibilitako mutikoa, eta esan du, ez dakit zenbat urte geratzen zaizkidan, behar bada azkena izango da, horrela begiratuta ez du ematen, mutiko bat dirudi oraindik ere. Bai, beti egon da igual, Diego beti egon da igual, da ondo, fizikamente ondo ikusteako, baina, bueno, ez dakit, apur bat, baina, berroi urta aleutekun, bakizu, edo zer gauza izaten da, nabaritzen da asko, eta orduan ekiko do bereka eskatxu aspektu horretan, ez? Baina, bueno, nik ondiego oso ondo ikuste dute, Diego. Berroi urte dira, goi mailako kirolerako urte asko dira, eta norberak daki zer nolako sentsazioak eta dituen, eta bai, kezka hori izango du, baina oraingoz behintzat jokatzeko moduan, eta
Laster ikusiko dugu, nola. Lehen da biziko sakea, Arbe eta Lopez entzat. Nahi desuna antzeko daude. Nahi desuna. Zuria. Venga, ondo bost. Bueno, iaz elkarrekin jokatu zituzten partidetan ere, Venga, Jokin, Hondarribikoa datorkit burura, hori askotan entzun genuen. Azeratik, venga. Imanol Lopezen ahotik. Nahi duzuna atera, ni moldatuko naiz. Bai, azken baten, parejian pisue Imanolek erun bidau, ez? Eta inbidau errestu inbitze tantue dominau eta Jokini aukera ipini, ez? Ze Jokin horretan trebida eta oso ondo itxen dau rematiek eta oso ondo itxetxu eta dominete inezkero abantaila handizi da berandako, bai. Da pareja asko ondo konbenetretzen die eta bai, bauke Jokine bauke zigun front honetako beste batzuk ez daukezan gauza batzuk. Batez be, aurrien ondo topeten dau eta gero danak esaten dabe hemen inderra bidala, baina inderri baripe hemen pilotarezik ondo jokatzen dau eta honek altura emongo ze pelotiei da atzera berape ondo alioko dau. Hasi da bigarren jardunaldia, hasi da bigarren orgeiaoka. Ahí va, ahí va. A ver, atento, San. ¡Hey! Tranquil, venga. Vamos. Aldazabal. Susma. Ahí va. López. Aire, Resista indartsu. Hetzi pelote. Aire, Bosu. Aire. Venga. ¡Hey! Arbe sartu da Tranquil, jokoa. tranquil. Oso ondo. Apa. Aire. Aire. Beaskotxea begira oraingoz. Venga, Eta ez du. venga, va. Lehen da biziko Venga, tantoetan sartzeko aukerarik ere izan. Hor Aldazabal gutxu egin du. Bat eta usgorri. Bueno, Imanol lehengotik hasi da pelotia apurat ondo sakatzen, atzeko horma aliau naizen. Lehengo nondi peloti ez daudena bizixe, baina intensinioekin atzera alietako bai. Amarrean jagia, ez du hori behar bezala gurutzatu eta hori izan du lehenbiziko pilotaka da. Gernikarrak eta ikusi duzu ez egin duen. Bai, pilota barrixe dau, baina oso ondo rematu dau, Natural, oso ondo. Ondo. Venga. Ana. Venga, dale 4 hostias. Venga, vamos. Mucho, Jokin. Saca las W, ¿sabes cómo están? Nik uste dut pelota bizitxu atako dabela Diegok eta Ibonek. Batez be, bilatzen, Imanoli mobiliadie emon eskero, hor arazuk eukitxetxu, orduan, pelota astirotxoakin, hobeto biltzen da Imanol, da orduan pelota bizitxoakin, topatzen inkomode eta mintzetez. Aurrelaria ari da. Hautaketan. Ibon Aldazabal begira duela. Miamin sortua da orduan. Gonzalo Beaskotxea aita han jokatzen ari baitzen. Ia 1981 urteaz ari gara. Ez da mutila handia, aita ere ez eta. Baina goitik berako pilotaria. Atzelaria mutil galanta. Atzelariak biak dira mutil itzelak. Bai. Da Diego bera, aita peño... Bai, gehitxu hau. Gehitxu dut, bai. Nigo goratzen eiz, Briskorra jo nintzen nien, lehen gortin, Gonzalo Beaskotxea alkarrekin jo ginen, bera miametik eta ni lehengo aldiz amendik. Eta Diego mutil txiki bazan, mutilko eskorra bazan, bai, goratzen eiz, bai. Lehen da biziko sakea luzegi atera du. Bakizue, bost pasa egin daitezkeela. Gehienez ere, 6garnetik aitzinera, zuzenean aurkariarentzat tantoa. Bigarren hau luze eta oso ongi gurutzatu. Atziera, Diegok. Venga! Aire, Ibon! Aire libre! Errebote ingurutik. Venga, va! Ez du hori ere sartu. Vamos allá. Aldazabalek.
Barga, haupa, Diego, barga. Pelota bi erreza galdutxu. Bai, pilota garbiak biak ere. Bai. Bargatu. Markatu diotsa aurrelariari. Errebote ondoan zen, baina pilota garbia. Venga, mate. Hauze, venga, va. Arbe. Oso ondo. Bioke. Luze bikain. Aire. Hey. Aire. Asko etxea. Aire, voy, tu. Ja, ondo eskatute. Bai, Hey. eta erraz sartua. Esan. Isok. Hey. Aire besta. Haba, txu. Atzelariak elkarra utzi nahirik. Eskuin ez orain, Imanol. No. Haba. Hai. Libre. Hey. Aire. Haba, Diego. Diego, Aire. aire sartzeko esan dio bederatzi terdiraino. Etorri behar izan du. No, Ondo. oso gatza ezen hori pelotioi. Tranqui. Ondo ere. Haba. Aire. Solo. Eutsi, Imanole. Hey. Diego. Opa. Solo. Luze moztua. Tranqui. Punpagoran ez Bien, Ima, bien. zin aldazabalek. Ederki jarritako pilota izan. Bai, bixen erdire botati intentzio danakin bota dau eta oso ondo, bai. De todas formas, Igon ez da horre, hemen ez da ondo jun pelotiana, Apurtxo bat, poso bat atzera, salban, berape ez dala fizikamente dana ondo aliau eta Dania itxitxe, apurtxo bat mudantziak inda buru belarri ondala eta apur bat, entrenau besti niesengo dau, bera nahi zen da moduen. 3-1. Asko etxea sartu da, baina txapapera joan zaio errematea. Bai, apurtxo bat pasaute sartu dau eta gero arriskuk hartu beharra dauke, Bai, aukerari daukanean, Bai. da sartu beharra daukala. Eta hau aukera polita zuen berez. Bai. Hormabikoarekin mehatxu egin eta txokoan pausatzen saiatu da, baina txapapera alde egin dio. Venga. Torri pixkat. Haba, txibor. Hai! Aire, libre. Rebote ingurutik, Aldazabal. Aire, Jokin, aire! Venga. Bila joateko agindu dio, Bai. Lopezek punpalaster sartu behar izan du. Eta ezin. Bai, jauzin da apur bat pelotio bai, pentsete zen dau Jokinek apurtxo bat gehitxua sartu gara, azkenin jauzin da eta sartu biherra eukido bai. Imanolek esan daukidau sartzeko eta Aire sartzeko asmoa izango zuen, Bai. baina aurrean egin dio botea. Urdinen bigarren tantoa, eta Imanolek bilatu airea. Esan dio berriz ere. Bilatu hor. Arruan. bajatu inda hori pelotio. Ibon, a ver, atento. Hey! Tranqui. Hemen leku erabat galdu du Aldazabalek. Bai, baina Diego berak eukidabela ustot nik hori pelotioi sartzeko moduen, Ez dakit azkenengo orduen, Venga, va. Eta Ibonek ala espero Nere, zuen, barkatu. aurrelari Venga, eskertuko zela hortxe guzue. Eta edo? azken unean, berak espero baino askoz ere zabalerago joan da pilota hori. eta- Bai, eskarparetin asko urten da, bai. Luzegi. Lehen da bizikoa. Hauxe, Venga, Jokin. Venga, va. Konzentratuta doa.
Markina Xamengo aurrelaria. Ondo. Joke. Alan, Libre! Eutsi Lopezek. Venga. Vamos. Libre, Ima, libre! Erra pelota. Venga, topa. Moz geratu zaio. Txapa gainean jarri dual ere, Beasko etxea. Zokoan Dotore. Horrez zeukan barkatzerik eta oso ongi bukatu du. Baina Ibonen pelotakada aurrekue oso ona izen da, Horma aileo, eskero, hau peloti hau, onaz peloti honekin, atzera aieten da benak, aukera asko ikotxue, gero rematetako aurri. Seguimos con la de ellos. Dotore. Creía que ibas a comer. Venga, hoy sana. ¿Esa cuál es? Eurena. Segura, Iba. Eurena. La de ellos. Bueno, gorrien pilotarekin segitzea erabaki dute. Venga, Ibon, Venga, hoy sana. Venga, va, Ima, Dale. Venga, gure pelota, Biratu aire. Hala! Beasko etxea. Amarrean pumpa. Ongi gurutzatua. Esan, Ibon, a ver, torre por vez. Aire! Aldazabal, 13. kuadrotik eutsi, erori eginda. Pumpa goran ongi, López. Ibon! Dale, venga, Zarora! Erra pelotakada horre. Está llevo. Macarrique, topa! Mucho. Atzera luzetxo. Sale! Solo! Venga! Ongi Aldazabal. Erki, Zumaiarra. Llegó. Vale, un Solo! Ongi moztua, ez ongi... Ez ainongi ere ezker horman sartzeko aukera izan du hor, ez du sartu, baina, ala eta guztiz. Bai, azkenein jokini beraibe gaina etorriako, bai. Barrurago espero zuen, Venga, segi horra. Edu. Venga. tantonetan agindu egin dute urdinek, Aldazabal txulerako oso gutxiren faltan geratu da, gero txitsakerako gutxigatik pasatu da Beasko etxea, baina azkenean tantoa eurentzat. 4-5, partida berdintzeko aukera. Jo, ondo Kontuz, a ver. bagatu da esako hori, No. Tranquilo, venga. Vamos. Libre. Vuelve Guicho, venga, va. Bikain, Imanol. Vamos. Libre! Venga! Dale, digo, Aire. Jo. Rake, eskundaba pelotiena, Ba, lan handiak izan ditu, Bai. Aire. baina ongi venga. moldatu da ere. aire. Arbe, atzera jokinek. Apa, Diego. Zazpitik errebotea eskumaz. Venga, horrazera. Aire. Aire. Venga. Aire! Macarrique. Txokora, Solo. ezin pasa. Habla, Pasa enbida hor. Si no, Mucho, Diego. Ondo. Dale. Solta. Ona, errebotea. Jo, bai, oso ona. Dale, sin dos. Vaya, Diego, seguimos, si no. Bi. Ez, Ez da hormabiko ona izan. Eta orain, Lo sigo. erreboteatu. Atzera Aire! Lopezen. Vamos. Imanol, amarterditik eutxi. Aire. Dale. Tanto gorra doa. bai. Aire. Entra. Arbe, Ondo. ez zuen erraza. Aire. Pumpa laster bikain berrietu horra, baina gora joan zaio. Txaloa kalere lau pilotarientzat. 28 pilotaka da jo dituzte. 10. tantonetan.
Bai, Ormabisen onda katza apur bat. Ez duke, gainera, goiti bera barik, ez duke postureipe goiti bera jautatzeko, eta erdi alboti bota dau, desizio barik bota dau, Bai, konfixantzak itziki. Bai. Pelotazo hau gora joako Iboni, baina apur bat intento bidau altura gehitxuakin ormara aileeti ez. Jokinek ondo reboteten dau, baina hemen ormara aileeten beratzea marko arotik front honetan daño etxie jokinik kosta ingoako, orduan. Ibonek apurtxoak gehitxu altzo bileuke pelotiek. Kaso honetan gora joako, baina atze-atzin hartu dute, oingun gora joako, baina horratxo hartzen da benin intento bidau ailegate. Ormabiko gaina benetan Diego Beaskoetxearena. Bueno, eta esan dugu federik gabe botatako Ormabikoa izan dela Aldazabalena, eta eskuinez goiko posturarik ere ez daukala, eta, bueno, 8. aldian atseen alditxo bat egiten dute pilotariek, eta horiek bazituen pilotari baten hitzak entzun ahal izango ditugu Felix Espillarenak. Arena bai eskuma, Ricardo? Bai, benetan be. Jolin. Zenbat Ormabi sartuteko pelotarixe. Bof, da ez Ormabixe bakarrik. Eskerpareta eta, bueno. Eta aurrean botea eginarazi eta... Niretako ondin zinez bada, ondixen eta iku bintzet. Atenari ikaragarria azken urteetan izan den onena López da, baina... baina... Haren aurretik... Felix Espilla luzaroan izan zen onena, edo onena etzenean ere, onenaren pareko. Levanta un poquito, venga, va! Eta ikusgarria gainera. Que moldamen beste bentaja... Ikustoko litzagia ni ikustie Imanol da, beste gare batzu zin, eta punto, baina... Programa zinoi zaintzen zanien eta gauza asko, baina Felix oso zagero, ondia zen da bai. Aire! Sale! Txapelketak beti kargaute eta beti dana moten. Venga! Sale! Barrurarrek, Beaskoetxea, txoko askora garri utzitakoa. Rola engainatu duen, azken unera arte gorde, zer asmo zuen. Tuya, Iván. Sí, señor. Jokin Arbe nora abiatu etzekiela, eta Beaskoetxearen errematea aparta izan da. Hortxe duzue. Lehen ezagutzutena hortik Jokinek sortzi beratzi kuadrotik errebotien dañu eitxie gatsa da. Ez elitxo milagroi eskatu, Da orduen hori da baliau idabedena Ibonek eta, apur bat orma aliau eta hor bierra erain Jokini. Eta Imanolepe bardin, Imanolepe bardinen bidau. Diego Pe sortzi beratzitxik gatsa da front honetan, mine eitxie. Gernikako jaialei pilotaleku ari gatzizkizue. Berroita 17 metro luze, handia dau, eta beste zenbait lekutan errebotean eta mine egiteko gauza diren pilotariak, hemen ez dira horretarako gai izaten. Gatsa da, bai. Soltatzen aiz igual, Igual soltau gabe luzeo. Venga, lehen dugu Pelota oso asko ustetata, Xavier. Pelota naturala eta ez da pelota bizixe, da ez da pelota motela be. Osa, tamaino, jokatzen lagaten daben pelota da, bai. 7 eta 6 berriz ere aurretik dira. Gorriak, Beaskoetxeari gora joan zaion pilotaren ondoren. Oso ondo. Hala, txibo. Vale, sale Sindot. Oso ondo, Jokin. Beste bat. Erra pelotaka da. Háblame, Eutxi, Imanolek. Háblame. Hola. Sale. Errebote ingurutik, ongi Imanol. Bila Beaskoetxea. Ormabikoa iritsi egin da Jokin, berak moztu eta tanto antxe zegoen, baina oso zaila zen hori.
Zabal-zabaletik pilotakoa, pilota itzulka, sekulako efektuarekin, eta hori saskian harrapatzea oso. Mucho, zure defensa hor, Zortzi eta sei, eta jo dezagun beraz. Olaz Foruriaren gana, ondo bat du eta Felix espila handia. Bai, Xabier, eta ondo baino beto aurkeztu duzuzuk, aurkezpena handiegirik beharrezpadu ere, Felix, Gabon. Gabon. Zer moduz gara? Ondo. Joba ikusten? Bueno, joba eta partidu, ezta. Ja bera jokatzen dauen, ikusta etorri ga, pentsau lehenko zapatu izan eman etorri, eta gaur pentsau etorti. Zer iruditzen zaizu txapelketa hau? Ona, ezta. Pareja asko gaina be, sortzi pareja usten da die. Eta, ikusten bikote oso nivelatuta duzela, eta orduan nik besto txapelketa on jokatu gaudela. Baina zapatu gaina keston partidu jokatu ben, eta gaur be, niko nivel dute jokatzen da bize. Auskitzek esan du, urte askoan zesta puntak izan duen izar nagusia zuzarela, atzetik ere etorri dira batzuk ilobak tartean. Imanol López ere hor dabil, zure tankerarekin? Bale, ikusten da, ezta. Imanol urte pilo badoie, atzin nik izango nuke honena dela, gaur honi. Eta, hor zine irastorza beran sasoien, ni ja retirauten nagoen, da, nik usten dut, atzetik beti torten ala ematen bat, ez da, onak. Felix, nola bizi izan duzuzuk Daniaren itxiera? Penagarrez ez da. Ikuste zan, ze pasako zan, baina sekulu esan jakitzen noz aioko zan, ez da. Eta nik usten dut, pena handi bat, ez da, gaztientzako, beti izaten dana, ez da, hemen asitzeza pelotan, baina beti zure golburu izaten da, Ameriketa jun, eta han jokatu, eta publiko askoaz, eta dirutxurazi, eta, ez da. Hori aukerioi bai junde, eta hori penagarrizi da. Uste duzu horrelako txapelketek lagunduko diotela zesta puntari biztirauten? Hombre, nik usten du, bai ez, zozerrein bizala biztan zauen, zeiak etapa bat amaitzu dan, Ameriketako, bertone eitxie, nik usten dut zorgarrizi da, ezta? Honako bat egin bizan. Gaina be, gaztik eta eskolak eta betzete jarraitzeko aurra begire, jak Ameriketa ez dauen, nik usten dut, honako baten egon dotoriko dela, ez da puntiek. Oso ondo, eskerrik asko Felix gurekin izatearren, ondo izan. Eta eskerrik asko zuei. Felix espila handia. Berriatu erra. Eta beste berriatu batek badiar du hemen. Ibon Aldazabalek, ondo ezagutzen duena. Bai. Venga. Dale. Indartsu Ibon. Bederatzi terditik. Imanol. Ez du lortu pasatzerik. Ez dio, mona altura. Tranqui. Unpagoran orain. Ibon. Sin dot. Ederra. Suelta! Venga! Ez zuen, batere erraza Orbabikoa eta tanto. Eta beira nola ospatu duen Aldazabalek. Izan ere oso zaila izan du. Oso zaila. Oin jagunda, hankekin alrebezun da, Eta gainera... Era bat koordinazioa galduta iritsi da, eta oso pilota zaila izan du behira, Lenguen erraza gueki dau, eta betxo, No, mira. Pilota zaila sartu du oso. Da bengoen oso ondo rematu du. Eta gero, errematea, oraingoan bai, bikaina. 7 eta 8. Betxo, hau guzteta eta aktitude hau guzteta eta apur bat alegre jokatu, ez dakit, espektakulu emota, hori da nik uste dut garrantzitsua, pelotarizek mentalizote gotea horrela, zer isotasunaz jokatu, baina bitxartien bebai, zera emoten, espektakulo pizkate emon, jenti apurtxo bat engantxadu izen, Lehengoan, eren egun, Katxin Uriarterekin solasean aritu nintzen, partidak hasi aurretik, eta arkorixa ipatu zidan, beraien garaitik eta zuen garaitik, horretan gauzak aldatu direla, orduan apustu zale indartsu batzuk eta etortzen zirela, eta beste presio bat izaten zela, eta orain, ikuskizuna emateko nolabait esatearren, askatasun gehiago badagoela. Bai. Oine ez dago, medaiaik eta munduko zerik eta txapelketaik eta Ameriketa juteko zerik, presiniorik eta orduan nik uste apur baten bidabela, jentiek, eta batez begumiek eta ikusten da benien gaztik eta guztau duizela, deportie. Errenoteko zulotik, pilota zaila sartu du Aldazabalek, erori eginda hori.
Atzera Lopezek. Libre! Simón! Aire al basu! Puntxo Jokin! Ondo Jokin, bai. Abai! Aldazabal. Hey! Aire tranquilo! Abai! Ondo. Balaster. Aire libre! Simón! Bima! Ahí va. Venga! Aire! Ondo. Galdutxu pelota bilen, baina lehenengo, Bai, ez da hasierakoa. Bai, oine beste bada. Voy! Vale, tía, llegó. ¡Apa! Vale. Entra! Aire! Atzera Arbek eskumaz. Pumpa goran, erki. Bai. Aire! Aire! Tranquil, geratu. Venga. Hau, pelota barrinete da. Motelo iruditzen zata, A ber, Baliteke. ez dakit, baina tanto honetan motelo bitxandu eta aurreko tantutako baino. Baliteke, aldatu izana. Eta hemen Aldazabalen pilotaka da horren ondoren pasatzeko bidea hartzea kosta egin zaio pixka bat Imanoli eta horregatik iretsi da berandu xamar. Hemen begira. Bai. Jauzin dabe, bai, Ez que hori etxe bitxandu eta pelote beste bat etedan. Ze lehen ez da zen hori komportamentu pelotak. Venga, tanto txuz, venga, va. Abai. Zortzina. Igor! Tranquil, venga, libre. Abai. Ahí va. Venga! Aire! Voy! ¡Apa, Diego! Oso bote. Kiki egin du pilota horrek, jaman behasko etxeak. Arbe. Aire! Atzera. Geratu! Ezin pasa. Sale. Edarra. Ikaina. Edarra, Ibon. Ibon Aldazabalek txula. Eta ez da hasierakoa, ez. Hasieran Urduri xamar ikusi dugu eta bi pilota garbi galdu ditu lehen da biziko tantoetan. Bai, baina oina azkenengo tantutan oso ondo da, eta bera domina. Agintzen ari da. Bai. Imanol Lopezen aurka agintzea ez da erraza izaten. Ala hundikoa da Zumaiarra. Erraz egiten du Errebes horrekin lan. Baina bai, azken tantoetan bizkarra erakusten ari da. Aldazabal. Edarra zaki. Venga, arbañe, Horrentxe aurreratu ira lehen da biziko aldiz urdine. Vamos, venga, tranqui, ya, pai. ¡Ay! ¡Libre! A la izquierda, ¡Aire! ¡Vete! ¡Hondo! Non. Erori egin da Aldazabal, ez du minik alere. Ez. Venga, geratu, tranqui. Ondo. Kontrakantxako oholauetik labainakoak izaten dira eta... Bai, gure hongo izer ditantan bat, edo zer da. Ibon! Aire! Eskumaz orain. Aire! Arbe! Ez da asko zabaleratu, baina abiadurarekin egin du eta gehien bat engainatu. Bederatzina eta garesti dago lehen da biziko joko 168 pilotaka da badara matzate. Eta oraindik 15 horretarako dezente falta. Ez da faiatzatik, honek komodo jokatzeik aire hasiakenean atzatik aurrea. Atzatik aurretik atzea, sufre. Y que bote la pelota si puede ser antes que él mejor. La viva de ellos, entonces. Bai. La vuestra, Hori ez ibone bakarrik, danak hori sofretzen dabe, horra hurri motatzen dabe nien. Hortxe duzu, Ostras, Horkatila horrek eskapadatxoa egin duela iruditzen zait. Gainera, karga ikaragarri hauka, mutila hundia da oso, eta... Primera de ellos. Baina tira. Bai, Xabier, apurtu da, Untxe zaute juezak apurtu dala, Beste pelota bat zan hori, bai. Venga, va. ¡Apa, Diego! ¡Oizan, Venga, Venga. Te vemos, venga.
Arbe. Bata sakatzera bestea, Zain. Etorri pixka, Jokin, etorri pixka! Bai, ba! Aire! Venga, arrima un poquito. Bixoke. Ahí va. Aire, libre. Vamos. ¿Sale? ¿Pero qué? Sale. Indartsu. ¡Suelta! Horretara joan da, bai. Suelta esan dio. Beratzi kuadrotik, 8 kuadrote erditxik, beste lan Diego presta duenan bilatzeko. Botxo. Dena eman ezean, aurrelariari aukera ona eta dena eman da berriz. Botxo Jokin! Hortxe guzua. Hau fronto ondixe da, eta hemen atzera alieten da benak. Ja, errebotik nipintxetzuen nien, ja, gauzi, dominetan azteza bintzet. Aire! Venga, Bartik! Errebote ona, eutxi pumpa gora. Venga, a ver, Eute! Sale! ¡Apa, Diego! Bederatzitik, Arbe. Txo, Jokin, hori. Oso ondo errebote du, bai. ¡Ay! ¡Solo! ¡Sale! Errebote ingurutik, ongi, Imanol. Luzetu da, oinguen. Bai. ¡Solo! ¡Venga! ¡Aire! ¡Tranquen! ¡Vamos, Ivón! López. ¡Ivón! ¡Ahí llegó! ¡Pues no! Erori eginda. Venga! Erki Aldazabal. Ondo inbe. ¡Esa, ¡Ahí llegó! ¡Venga, Valente! ¡Solo! Moztu! Jokin. Zaila sartu du. ¡Gol! ¡Venga! ¡Apa, Ivón! ¡Tranqui! ¡Venga, ahí mandas! ¡Bien! ¡Es! ¡Apa, Diego! ¡Vale! Ondo. López. Kendu hitze bintzet Arbei. ¡Ivón! ¡Aire! Tantoko horra doa. ¡Venga! ¡Tranqui! Jaitsi. ¡Venga! ¡Sale bien! Berreun pilotak da. Okora. Sí, señor! Zabalera bidean jarri du Arbe eta Lopezi heltzeko aukerarik txikienik ere ez dio eman. Oso ona erremate hau. Eta 6 egindako baditu behasko etxeak, Vale. Oso ondo da jogatzen da, Venga, apa, Ivón, oso ondo. Arbek 2 egin eta 2 galdu, behasko etxeak 6 egin eta 2 galdu. Atzelarietan Lopezek egindako bat du, galdutako bakarra. Aldazabalek eginak 2. Está Jokin. Apa! Bata 2 pareta, bestea etxula, galdutakoak 4. Ivón, bat, Venga, tranqui. Hostia. Partio gogorra gotzen da, Xavier. Ya está, Ivón. Berreunda bat pilotaka da. 11 eta 9 doazela. Venga, güey. Venga, va. Busca aire. ¡Aire! ¡Etziortek! Venga, etziortek! Ondo Aldazabal. ¡Aire! ¡Voy! ¡Apa, Diego! ¡Aire! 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 Tranqui. Bien! Baztertu intzaio. Bai, baina intensio guztiak inbota dau Jokinek, aurrera botautze, Lehen eukidaben konversazioie, zelan sautzen, aurrera bota. Oingoen ondo botautze eta gainera esker paretin sartu da. Aurrean botea ginera zizkero beti arazoak. Venga, Gon, venga, ba, neure, ba. Handiagoak sortzen zaizki aurkariari, gainera baztertu egin du orain honetan. 10-11.
Hau guri dala? Zalantzan, arbe? Hau gure pilota alda. 108. Venga, Venga. Torri! Zu! Terrarki Imanol. Vete la otra. Aire! Betxo, gora. Baina, Inder gitxiakin, altura topetan, hori arrisku hori egoten da men, eskerparetien goizen, zarara juti, baina bere intensinioie, oin be, tak Inderri bari, baina atzera entzien. Bederatzitik, begira, hor. Ezker horman izan da, bai. 12 eta 10. Garesti dago jokoa. Luzegi. Zemadi, Zenbagarna duen galdetu dio, epaileari nik uste bidirela. Neupe bai, uste bigarna gala bai. Arbek bakarra. Hala! Venga, Jokin, ¡Aire! A ver, Ivón. Atento. ¡Aire! ¡Presión! ¡Apa, Diego! ¡Mucho! Ondo. Errebotean. ¡Aire, Ivón! Atzera Lopezek. Amairutik, Ibon. Sale bien! Tranqui. Zazpiter ditik Arbek. Oso ondo. ¡Libre! ¡Apa, Ivón, Etzior! Ahí va. López. ¡Sale! ¡Apa, Diego! Seitik orain eskumaz. Torri! ¡Aire! Alda Zabal. Ezino! ¡Aire, ¡Aire! Formabikoa Sí, señor! ikusgarria izan da. Eskumuturra egin egin joko hori, Azkenengo unien, tak. Aparta izan da. Zola garze, bai. Artetsua da oso. Venga, Jokin. Abila, egokia. Eta hau bereziki gustatu zait. Begira. Hor, azkenengo momentu zelan indaben, eskuturrakin. Aparta izan da. Bai. Zazpi egindako. Biatu aire hor. Gol! Hai! Asko etxea. Hola! Ondo López. Aire! ¡Ama, Ivón! Aire! Tranqui. Venga, queda tú. Gora! Dena ematera joan da. Ensestie oso isili izen da, ez da, arraro entu da, beste ensestio entzun itzen da ondo, eta horri, eta ahaitxik gora joako, txuri ez da, botetan neukido barruen edo. Efektua behar bezala kendu gabe, Bai, zaleik ez oso erraro izen da. Venga, va. Venga. Pilota saskiaren barruan hiltzen ezpada. Hori da. Kontrola askoz ere zailagoa da. Amaika eta amairu, tanto garrantzitsua zen hori gorrientzat. Ondo asko etxea. Ara, atzera, pasa.
Erreboteatzeko aukera izan du ere Zumaiarrak beste aukera bat Diegorentzat Ormabikoa ikusgarria. Asko jokatzen ari da. Asko gustatzen ari zai gaur Gernika-Lumboko aurrelariaren lana. Da, batez be, nik uste, pelotarizek konsiziote daz espetakulo motaz. Diego pasan urtien eta Holanda baino zerixua jokatzen onda. Beti ondo remateo, baina zerixua esan ditzut asegure eta geixa, eta gaur alegre jokatzen da. Eta hau da bidie nik usteot. Amalau eta maika. Biatu airo, ere? Pasene? Txalo artean doa Beasko etxea. Txokoan iritsi Diego. Atzera luze doari. Zazpiter ditik. Jokin. Ondo, Diego. Eta 15garrena urdinentzat. Joko honetan lehen erdian gehienean atzetik joan behar izan dute. Bat eta huts, bana, gero 4 eta 1. Seina, 8 eta 6, berriz ere gorriak aurretik, 8, 9 eta 8 aurreatu ira lehen da biziko aldiz. Urdinak, 9 eta azkenean 15 eta 11 irabazi dute, Aldazabal kilikolo hasi da, baina gerora indartsu eta asko zobeto, eta orain arte pilotaririk nabarmenena, zalantzari gabe, Diego Beasko etxea. Beno, lehen da biziko joko hau erabakirik, eta bigarrenariekin aurretik pilotariak atseden aldian direla aprobetxatuz, txapelketa honetan parte hartuko duen beste pilotari baten hitzak biltzeragoaz, beste Aldazabal batenak, Aimar Aldazabal. Bai, Xabier, Aldazabal bat kantxan dugu eta bestea hemen ondoan daukat, Aimar, arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer moduz ari zara naia ikusten? Bueno, oin azkenengo tatutan ondo, ezta? Hasieran pixkat dubitatibo hasi da, bera errore batzuk ditu, fallo batzuk, baina oin azkenien ondo ikusteot. Gaur, suposatzen dut anaiaren alde egongo zarela, baina zure multzoan egonda ez dakit buruak zer esango dizun. Gaur bai, bentsat, nire kontra jogatzen da binez, baina gaur beran alde nahu bai. Multzo zaila, egokitu zaizue. Bai, nire multzo zaila dela, nipe ez dut pareja ganak ondo ekilibratu eusela, eta edo zelan izen dabe, multzo zaila edo zein izango zala, tokauten dana, ez? Aurrekoan Goikorekin entxai atzen ikusi zintugun hemen, nola doaz entxeguriek? Ondo, gustora, ez, Iñakikin gustora jolazteot, asko laguntzozte, eta, bueno, nipe ez dut pareja hona itxeguleo bai, da ia gerri moten mogu. Orainik falta zaigu pizka bat zuek kantxan ikusteko aurreko aste hauek nola bizitzen ari da Aimar? Bueno, alegintzen entrenetan aldo gundana ez, lanak lagatezkun beste, eta, bueno, aztien pare bat entrenamiento egin, mendire joan, gimnasio apur bat, eta, bueno, ja mentalizetan partido egunerako. Aurrekoan, bueno, hemen aurkezpenean guztiok ikusi zintuztegun, ez dakite nola bizizan zenuen zuk egunura, eta txapelketa honen hasiera. Bueno, hori egunura politxo ez, hemen azken baten Gerniken aspaldixen gauza gondoitzen da bez, eta ikusten da leguni bezema jente gozan, eta, bueno, aurkezpena politxiz izan, argixekin hori, eta jentie dana gora-goraka oso politxe. Aimar, zu aurrean jokatzen hasi zinen, azken aldian atzean ibilizara, nola izan da prozesuri? Bueno, bai, gaztetatik aurrien hasi nintzen, eta urte pilo bat aurrien jolastu duten, baina beti izan izostia atzien jokatzeko fakultadi baduketela ez, nire posturen arabera eta enbergadurie eta fizikoan arabera. Eta Mexikon lesino bat eukina ban hemen bicepsien bolan, eta handi hueltan esan otzan neskiai, bueno, etxo amendik aurrera hori, cambio de vida. Lesinoi eta gero, atzien hasiko naz jolazten, eta, bueno, ikusiko taberra moldatzen bana edo ez, eta, bueno, eitxo goten papela segizan, bastante ondo moldatzen atzien eta gustura nabil. Banakakoan azken orduko baja izan zinen, dagoeneko hori aztuta dago? Bai, pena handiz izan, ez da errixia jolazte zan, eta errixia jolazti beti da politxe. Baina justo egun bi aurretik lunbal gisa batek emozten, eta, bueno, ezin izenaban jolaztu, handik azte betera ja ondo nixauen, eta astute ja. Oso ondo laster ikusiko dugu elkarra Aimar. Bale, eskerrik asko, gabon. Pena izan zen bai, buruz buruko txapelketa berriatuan jokatu behar eta jokatu ezinik geratzea pena izan zen beretzat eta denentzat. Erkiagak irabazi zuen
Lopezen aurka. Eta orain Binaka buru belarri sartuak. Denak ere neguko lehen txapelketa honetan. Ekin diote bigarren jokoari. ¡Agribor! ¡Aire! ¡Mucho, Diego! ¡Su! Va, va. Venga. ¡Aire! ¡No puedo! ¡No puedo, Barrutek! ¡Ay, me voy si no! Arbe bila joan da, baina ez du sartzerik izan. ¡Pues si no! Beaskoetxea. Hormabiak eta sarean, hau ere bikaina izan da. Bai, da, bastante atzetik gainera. Bai, hau zazpiterditik. Bai, holako bat, zazpiterdi sortziko arte. Oso ongi zabaleratu du. Bai, zortzitik. Aurrek forma jo duenean erori, baina gero pumpa zuzenean sarera joan da. Bederatzi egindako ditu Beaskoetxeak. Agarras aquí. ¡Gol! ¡No puedo! Agarra pelotazu, Bai. Molesta bendia, Tibon. Molesta bendia. Va, apai. Hori da Imanolek topo bidabena, lehen aurreko tantuen aurratxoatik dominetan ondata ezin izen dago. Junda Iboni aurrera, peloti aurrera botatera, baina nik usteote intentuen bidabela atzerko orma aleta, Pelota horrekin orma aleu eskero, gatsa da rebotin beraibe tantu indizuen da. Eta horra aukera gisa sortuko egin gotzez Jokini. Imanolek galdetu egin dio Iboni traba egin aldiat eta Ibonek ezetz. Horteko lasai. Bioke? Sakea ondo gurutzatua. Bixo! Aire! Apa, Ibon! ¡Libre! Ven un poco. Venga, Priori. Ondo, López. Beaskoetxea. Voy. Ondo, oso ondo. Erki jarraitakoa izan da. Eta ez du asmatu Lópezek. Lópezek. 108 que hemos sacado nosotros antes. Hainbeste urtean badiar du. Hainbat eta hainbat bizkaitarrekin eta ikasi ere egin du. Piskaba bizkaieraz, Bai, ez da. Ezin dut, bijok. Bai. Hori danoi pastako, Gaupe, Gipuzko alda jute harin da barrine pastako. Berba batzuk eginkau itxakuz, Igurtzia eta ikastea beti on. Bai. Amarrean jagia. Luzegi. Hirugarrena. Beste bi geratzen zaizkio. Askotan hori pastetan. Natural nahi norberan bizkaitxarra edo Karin Sonakuek, Markinarra etxabarri hor ingo eta baina beti sartzen da berban bat batua edo ez dakizu eskolan bikezi egin duen apur bat nahi baino gutxio eta azkenin kakanazte bat, Xavier. Beaskoetxearen sakea, hor darbe, Hormabikoa ez da sarean sartu. Mucho, bai! Ez da gero zain. Hormabiko hori oso motzean egindakoa izan da, ez da berak nahi beste zabaleratu. Ez que bizkorregi bota dau, Fikaten baza errepikaben amoten bada, azkar botaten dau, Betxu, Ez dago, ezin dago ikusi, baina oso azkar bota dau, bape agatuari. Inoz barruro botaten dau, deja diola, hartu de txak segixak. Remonte hauko balau bezala. Eta ez da biloso gustura, ez da biloso eroso. Ez, igual Imanol ez dau, betxu hor, zelako eskar, ez dau igula Imanol berai falta itxautzen dominue sortzen, eta orduan
orduan ez dauke partido, ez da momentu partido horreza berandako, ez? Eta aparte Diego dana ondo urteten dau, bai. Diego aparteko distirarekin ikusten du. Erasokor eta konfiantzaz gainezka. Bai. Hori ez du gurutzatu, ondo! Aukera olita zuen, baina oraingoan asmatu du eta... Bai, nik uste dut, Jokinek aukera daukenin agresio gatu bidau, bere joku eri, ez? Dana atzera barik, alegre jokatu bidau. Jo, Martina, Pilota bera. Sartu egin da Beaskotxea. Aire! López. Hey! Abai! Libre! Indartxu. Gehitxua momitze, zer bestelan. Horratzeko zulotik urtetik gatxakiko Imanolek. Hor, emon bidau. Hau pilotak da bikaina izan da. Ormabiko! Iritsi! Goxo, sarean sartzen saiatu da, baina ez du asmatu Markinarrak. Edarra. Eta orain buruz gain pasa eta kantoa urdin. Lopezen pilotaka da luze batek aldatu ditu gauzak. Baina Arbek orain ere ezin izan du bukatu, baina ikusi duzu, zer egin duen Diegok. Hori da, bai. Errebotean asko behartu du Lopezek, baina Ormabikoa jo du, eta gero hor goxo, bai, bat ere indarri gabe, bote handia eginaraziz sarean sartzea zuen helburu, baina ez du asmatu. Baina gauze politxek ikusitxu tanto honetan, Ari gara bai gauza politak ikusten. Lehen da biziko jokoa gogorra izan da, oso piloteatua, lan asko egindakoa. Eta urdinek eskuratu dute. Bigarren honetan lau eta bi aurretik doaz oraingoz. Baina Diegori ja sake luzeegia ateratzeko baimena bukatzen ari zaio. Bakarra geratzen zaio. Lau aldiz iragandu pasamarra eta gehienez 5 aldiz egin daiteke hori. Antxe zenba! Oso ondo joan da Ibon Aldazabal. Garbi heldu da, baina erabat baztertu zaio pilota. Beira. Hemen ikusiko ondo. Hemen ondo ikusiko dugu, bai. Beira. Ordoa berriatu harra baina. Antxe bertan. Saski esartzeko garaian. Bazterrari heldu dio pilotak. 3 eta 4. Venga, ontxima, Venga! Oso ondo! Bio, ke? Ondo Jokin. Oso ondo hori da. Hamo Ibon! Atxionao! Ahí va! Ai! Madre! Uts, egin du. Imano Lopezek. Eskerpaetin sartu egin dau, Ibonek. Venga. Jausten etorri da eta horre pelotok ez dizeten errezak. Aunque Imanolek horra asko sartzen dau, baina. Normalean sartzen ditu. Normalean, bai. Baina. Vale, va, venga. Venga! Mira, ontxe, Venga, güey! Ez zuen erraza. Ez. Zuen erraza. Batez be, jausten etorri da eta jausten datorren peloti beti izaten da. Batxau. Imanol. Go! Aire! Hámosi! Aire! Aire! Zu!
No! Errebote Arberentzat, 8tik, Beaskotxea, atzera. Mucho! Utzi, aire! Zabaigo! Venga! Ibon! Dale! Venga, pa campeón! Pues si no! Ondo kendua, bai. Aire! Amabi terditik, gora! Hostia! Tanti! Indarri karagarria eman dio pilota horri. Bere buruai, Bai, tranquil. Tranquil esaten. Apa, Ibon! Venga, utzi! Bai, nizen dau atzetik domineta pasau, ez? Venga, va! Eta berak esan dago beste bat aguntau, ba. Bat, venga! Apa! Begira, Amabi terditik. López buruz gain pasatzen saiatu da. Eta okerrandirik ez zuen, baina tantoa aurkarientzat izateko lain. Sakeak 4, erreferak 5. ¿Yo qué? ¡Chu! ¡Hoy si no! ¡Venga! ¡Llegó! ¡Si no! ¡Tú! Ondo Beaskotxea, pumpa gora, ongi moldatu da López. Ibon aldiz ez. Ondo, txibon, venga, Bosna. venga. Harrapatu dituzte. Ondo juten da, ba. Ibon, venga! Orain honetan palo esku jodo. Joko honetan bat eta huts, pana. Gero, beti aurretik ibili dira urdinak, baina hor uztaiaz jo eta kanporako bidea hartu du pilotak. ¿Yo qué? ¡Aire! ¡Aire! ¡Escucho! Ondo, Ibon. ¡Aire! ¡Pues si no voy! Venga, ando. Eskuinez Imanol. ¡Mucho! Ezin pasa Beaskotxea. ¡Hey! ¡Venga! ¡Voy! ¡Vas! Errebotea luze. Ondo. ¡Aire! Beste bat. ¡Venga, Onche! López. ¡Aire! ¡Voy! ¡Dime! ¡Oh! Pues si no... ¡Bien! Atzera Zumaiarrak. ¡Aire! Arbe. ¡No! Eta gaiztotu egin zaio. Bai, gaiztotu egin zaio. Oso gaizto jarri du pilota hori. Jokinek. Eta bigarren joko honetan lehenbiziko aldiz, aurretik dira Ibon, venga, gorriak. apa, Atento, Venga. Apa, Mucho, venga, va. Bat. Lehengoko partidu gogorra izan, baina gaur ba. Momentuz, Bai, gogorra doa. Pelotea ondiz eduko ez aitzen da. ¿Yo qué? ¡Aire! Bien, venga. Hortxe, oso ondo. Jokinek ez du asmatu pilota hori saskiratzen. Rondo sartzen dago ba, Jokine peina. Kaso honetan, jauzeiako. Seina. Venga, ondo sartuta. Beaskotxea. Sané. Atento. ¡Hey! ¡Aire! ¡Vamos, Ivo! ¡Aire, si no! ¡Háblame, ¡Hey! Alda Zabalek eskatu eta eutsi. ¡Ondo!
Eta pilotak da ederra jo. Zazpi eta 6. Oso ondo, venga, eskatu. Eskerpa eta botateko esatutze. Esate balena, hori ez dauela hor parkine tapatzeko, sozetako dauela, Horrek beti sortzen ditu, espezialitate guztietan, arazoak sortzen ditu Ezker Hormak. Abatxu! Beaskoetxea. Erki, Punpagoran, oraingoan konfiantza handi Zumaiarra. Diego, Txokora, Erki engainatu ditu orain ere aurkaria. Azken unera arte ez diote usainik ere hartu eta abiatu direnerako berante izan. Distantzia horretan Diego gori oso ondo. Lehen sartutxu gainera, ormabi bi edo hiru sartutxu edarrak eta klaro. Oine kontraizue ja azten da zabalerako bidien. Hori da importantie, barrure tantu getxeko lehenengo zabalerako bidien ipintxie. Eta Diego gori oso ondo indagor. Jokoan hasteak asko balio du. 8 eta 6. Beaskoetxea eta Aldazabal aurretik bigarren joko honetan ere talengoan lan on asko egin, baina garaipenaren saririk gabe geratu ziren bi pilotarietako bat du orain ondoan Olatz Foruriak. Xabi Barandika. Bai, gogotik egin zuten lana, baina azkenean ezen posible izan garaipen hori lortzea. Gabon, Xabi. Gabon. Zer moduz animoak etorri dira gora? Bueno, montxaguz buelta pare bat, ez da, igual domeka astelen gaur purtsu bat hobeto, baina onio bueltak emoten partidu hori. Xabik esaten zuen, eta ni ados nago berarekin ez dakit, behintzat pozik egoteko lana egin zenutela, horrek askotarako balio ez duen arren. Bueno, a ber, nik uste dut partidu politxe izin zala, ikuslientzako, baina eskenien guk irabazi gugu. Eta profesional mailan nik uste ja participar ez suficiente ez tala asistidu, ez da, nik uste gu beti irabaztie lortzen gula, oza, gure gula, bardintxo ondo jolaztie, ondo dau. Baina beti irabazi nahi gu, da ezin izen zan, partidu oso gorra izen zan, eta jarraitza egintzako ikusgarri ze igual, baina gu triste. Bai, esan genezake, urrengo partidari begira, joan delarun batean bezala jokatzen baduzu aukera gehiago izango dituzuela. Bai, bueno, Erkiak eta Zabalak datorren astelenin jolasten dabe, Olaran da Txeton kontra. Hor jakingo gu apurtxu bat, nundi doazen tiroak, ez da. Ikusi triple empate bat egon albadan, guk irabazimigu derrigor, hori bai. Baina, jakin igual, 2-0 edo 2-1 irabazti ez da diferentie da nik uste hor apur bat matematikak enbiko guz. Baina, suerte zeurek jolasten dugu baina hori nio, eta joango gara partidura bai irabazten, baina igual, tranquillau edo apur bat tenso hau. Eskerrik asko, Xabi, gozatu eta ondo preparatu partidari. Eskerrik asko. Eskerrik asko zueri. Xabi Barandika, oraindik ere arantza hor dauka. Háblame. Datorren astelenean berriz ere Barandika eta Lekerikan multzoko partida izango dugu, beste bibikotean hain justu. Eta Olaran eta Etxeto sartuko dira jokoan, eta oso kontutan hartzeko bikotea. Erki Aldazabal, Zabaletik aze pilota sartu duen. Arbe! Erori egin da aurreko orman, Erki Aldazabal. Ez zuen erraza, eta azkenean gora joan zaio. Punpalaster sartzeko berandu heldu da, eta dezentez gorago hartu behar izan du, horrek asko zailtzen ditu lanak. Eta gero, behar bada gero, saskian errenditu ere ez duen ondo egin. Igul mobitzen euki dauz, pelota gatsa izen da sartzeko, eta beraken izen daben kontrola ez da uki izango. Hor txuguzu,
Arbe. Ja. Doktore. Aire! Aire! Bien, Jokin. Aire! Hapa, Ibon! Goiko losa bilatu eta atzera. Ondo Lopez. De asko etxearen errebotazoa. Ondo Imanol. Barrura. Erki Zumaiarra, seiterditik bien tartera, eta tanto. Ongi Imanol. Bai, oso ondo, Ormabixe marketako postura iotze, eta Diego bildu da apurtua zabalen duz, eta Barrure oso ondo indau, berai. Erra izan da. Artista da horri, Imanol. Gero horrek pelotok aurrera, errebesakin hor jausten lagatetxunepe intensina handiak imotatetxu, eta faceta horrek oso ondo dominitatxu. Gotorea izan da. Ormabikoa eta sarean. Arrisku ikaragarria dauka hor. Gernikarrak. Venga, atento onbide, venga, va. Atento, venga. Bederatzi eta 8, berriz ere aurretik. Bikote urdinak gogoratu, lehen jokoa eurek irabazi dutela. ¿Vosotros andéis con la misma, Emma? Sí, con esta. Sartute zelako darto marketen dauen, Venga, Zora vamos, gane. Venga, va. Busca aire. Kantxa Venga, menderatu Ibon, egiten du. Partido oso ona jokatzen da. Bilatu hor. A ver, teto. Aire. Hapa, Ibon. Ondo alda Ahí va. zabal. Erreboterako utzi du Lopezek. No barruan, no barruan. Atzera Beasko etxeak, pasa. Eta asko behartu nahiko egin du, ez da iritsi. Ez da iritsi Lopezen hau, oso ondo berriz ere Diego. Txitxakan bide zelako darto gota den, Ikaragarri jokatzen ari da. Gustagarri gainera. Tanto, Bat, venga. Hauxe, tranquilidad. Sí, señor, Goitik berako pilotaria dela erakusten ari da. Nik Diego dauen modu jokatzen gaur, aurrelari bat ikustotenin fronto honetan, disfruta hoitzen dut, Xavier. Ze, jundan aspaldizien ikusten honaz, dana atropeleta jokatzen da, fronto hau ondize da, hemen hueko asko dau, eta gaur gozatzen ari naiz Diegokin, benetan, Ormabixe, kortadak, txitxakak, errebot, asko gustatzen da. Bilatu hor. Fronto honek aukera asko moten dau, Inderra baripe beste gauza asko itxeko aukera asko moten dau. Distantziak handiak dira hemen eta horrelako pilotari batek. Bien, Jokin. Badu hemen Tranqui, giratu. etekina nola atera. Azze pilota eraman duen, errebotean aukera errazaitzuen, baina moldatu egin da. Hau ez da asko zobea, bai! Aire! Etxe! Ondo alda zabal. Ahí va. López. Eta kanpora. Ezker Orma ukitu egin du. Angulo harrapatu du eta zuzenean kontra kantxara alde egin dio atzelari Zumaiarrari. 11 eta 8 eta Venga. oraintxe dute gorriek hortzak estutu eta erreakzionatu beharra. Bai, oine ja gauzak gora behir ipiniako ez, Xabier? Da, desizio egartzeko aurrien beha, Jokinek aldaben bakotxien, hor atzeratxo hartu dau eta hortadie botateko aukera hori epidabela nik uste hor atzera heltzeko baino. Buena, venga, va! Gol! Solo! Moztu! Ondo Arbe. Aire!
Erki Manol. Atzera Beaskoetxeak, Arbe sartu da. Arrotu eta Amabira. Astindu Zumaiarrak. Ormabikoa kanpora. Gehiegitxo barkatzen ari da. Arbe alde handia dago aurrelarien datuetan. Markinarrak bost egindako ditu eta beste horren beste galduak. Eta Beaskoetxeak eginak askoz gehiago, 15 eta galduak 3 esterik ez. Urtuñe. Apurtu egin da, dirudienez. ¿Otra 106 o...? No tengas miedo a pelotear, ¿eh? No. No tengas miedo a pelotear. Venga, fuerteagoz, ¿eh? Pero baino fuerteagoz. Quédate tranquil. Venga, a ver. Aldatu egin beharko dute pilota. 106 hay aquí, hay una. Esta está muertita, ¿eh? Bueno, vamos con ella. Si no la de ellos, vamos a... Venga, vale. Motel txamar dago nonbait pilota hori, baina horrexekin saiatuko dira. ¿Quieres la de ellos antes, pues? Vale, sí, chicos, vale. Venga, vamos. Venga, sí. ¡Hala, Chibor! ¡Vamos! Bate. Venga, va. Venga, pasa. Si no, ahí va. Errebotea Lopezentzat. Beaskoetxea. Ez du bukatzen asmatu orain honetan. Atzera Arbek. Jokin, pilota zaila sartu du txokora, iritsi ordea. Berrik zere txokora eta honek ez du barkatu. Arbek izan du aukera. Ez du bukatu eta Beaskoetxea berriz ez dago gaur barkatzeko. Oso erasokor, oso alai jokatzen. Hasieratik hasiera erasokor. Eta behar bada lehendabiziko erremateetan gauzak ondo irten izan ez palitzaizkio, besoa pixka bat moztuko zitzaion, baina hasieratik gauzak irteten nahi zaizkio eta... Bai, eta gero oso ondo, gero bebai izin da, Ibonek lehenengun jotxu palo bat bi, baina gero domina egin dau berak hasi da dominatzen, eta orduan horrek konfizantza emotze, eta gero zuk izan zuen, rematiko ondo urteneran, gero konfizantza hartu itxozu, ez? Bate txarra urten balautze, bai gule... Gero bezuen kogiduko agon apur bat, ez? Azte partida jokatzen ari den. Da saki da oso ondo ataten gainera. Ibol! Aire! Libre! Errebote ondotik, eutxi! Moztu. Eutxi Beaskoetxeak eta azeratu. Bakarrik! Erreboteatzeko, López. Errebote darra. Libre! Goiko losan izan da. Tranquilo! Eta ezin! Ondo pilotaka darra inda. Venga. Upagoran ez zuen erraza. Bero Gernikako jaialai pilotalekuan gaituzue gaur. Tantu, venga, va! Eta esan dizuegu, eta badakizue pilotazaleok. Datorren astelenean eta hurrengoan eta hemen izango garela. Eren egun hasi zen zestapuntako neguko txapelketaren lehen edizio honekin, hain garrantzitsua den lehen edizio honekin. Baina ostiralean ere hementxe izatekoa gara. Ez jaialai pilotalekuan, hemendik metro gutxira dagoen eskuzko pilota plazan baizik, Santanapen. Lehen da bizi promozio mailako partida bat izango da, Alberdi eta Uriondo Salaberria eta Erostarberen aurka, eta ondoren Altuna eta Martija Urrutiko Etxea eta Arangurenen kontra. Ondo, López. Kampuan daue! Solo!
kanpoan dago, esan dio. Alegia zulo handia zegoela. Niri horre pelotazuok hemen 10 kuadrotik eta etxatako horre kortada jartzeko egitze esan, ez duzte bape grasik egitze. Ez dakit. Juste egitziak botatzen da eta... Ez dakit, ez da, kortadi ezageruek, sortzi kuadrure aurrera zoitzela eta preso atrapetu zu aurrelariz eta botatie, baina bota porrota 10 kuadrotik eta etzen aukera garbia. Etzen aukera garbia. Hori da, eta gero kondizioa dituzu gainera, ezin duzu horra atzozun bakotxeko aurrelarizei behire hon eta amenazetan lez, ez? Osea, aurrelarizei bagantze hon bidau. Orduen, Imano Lopezek ez du azken pilota hori saskian sartzerik izan, berak espero baino asko ere gehiago zabaleratu da. Partida irabazteko tanto bakarraren faltan urdinak eta lortu dute. Arbek pilotarik gelditu ere egin gabe jaurti du lehen aipatu duzun hori. Hori da, bai. Txokoan Ñakoa dejadaina izan du, baina ez da txapa gainera heldu eta azkenean garaipena eta oso merezia gainera Beasko etxea eta Aldazabalentzat. Gaur ere oso giro polita Gernikako jaialai pilotalekuan astelena, baina jende asko etorri da. Bai. Oso giro erra izan dugu eta Beasko etxeak egin duen erakustaldia benetan aipagarria. Larun batean okerrezpa naiz 17 egindako izan zituen Erkiagak eta gaur 16 Beasko etxeak. Eta denetarikoak. Numero edarra da, eta batez be zautzen modun lehen espektakulu emoten, osea, niri asko guztu bat gaur Diego, alegre jokatu dau, eta topoitzu jugada danak, txitsakak, ormabisek, barrure engainuen, kostauek, rebotiek oso ondo librau, gatzak eukitzu nin eta aukera eukidabin atakau bai, eta partido oso kompletu indau. Da, Ibon txarto hasia, baina gero momentu oso ona eukidau. Eta Imanoli desespero beraitza apur bat, nik usteot. Galdutakoak gehiago izan ditu Aldazabalek, baina agindu ere egin du boladatan, eta aurrelariari jokatzeko baldintza egokiak jarri ere bai, eta bikote ederra osatu dut. Da alderantziz, Imanolek ezin ezeotze hori, aukera hori emone jokini, ez? Estatistiketan Arberen 5 ageri dira egindako, galduak 6 ez ditu datu onak izan Arbek, eta ez da eroso aritu gaur Beasko etxearen datuak oso bestelakoak. 16 egin eta 3 galdu, bikainak. Eman duen ikuskizunaren parekoak. Lopezek eta Aldazabalek 3 egindako, Lopezek 5 galdu ditu, Aldazabalek 9, baina jo ere gehiago egin du berriatu harrak. 410 pilotaka da azkenean, gehien Lopezek 124, gutxien Arbek 76, ia bikoiztu egin ditu Lopezek Arberen pilotakadak, eta urdinek berriz 2 pilotakaren aldea besterik ez. Ordu bete eta laurdenera zijoan, eta puntu garrantzitsua Beasko etxea eta Aldazabalentzat, eta porrot mingarria Arbe eta Lopezentzat, izan ere sailkapenerako ez da gauza bera. 2 eta galtzea edo 2 eta bat galtzea, eta lehengoan Barandikak eta Lekerikak galdu egin zuten, baina joko bat egin da. Hori da, bai. Horrek garrantzia handizu duke, gero 3. partidureko, 2. partiduen azkenin amaitzen danik klasifizeko, oso importanti da. Horrein presio handiagoa daukate, Arbek eta Lopezek, gaur 2 eta galdu eta gero. Eta elkarrizketa setean, Olatz Foruriak hor ditu protagonistaren batzuk. Irabazleak, Olatz? Bai, hementxe ondoan dauzkat gaurko protagonista nagusiak, zalantzarik gabe, gaurko puntua, asko balio duen puntua lortu dutenak, Ibon eta Diego zorionak. Eskerrik asko. Bueno, Ibon, partida gogorra esan didazu nahi iritsi bezain laster. Bai, partida gogorra, ez? Banakixen partida gogorra izango zala, Imanolei eusti ez da erretza, Gernike modoko fronto baten, fronto luzie eta asko eskatzen da frontoien, da Imanoleko ondiok egisa, ez? Baina, bueno, gustora ibrina, zirago tantu pixkate nervioso modun, ostabe, denporan kompetitu barik gamen eta, baina gero ja neure leku etopo got, eta pentseto nahiko ondo utziotela partidua.
Diego, aurkezpen bideoan komentatzen zenigun oso erregularra zarela, oso erregularra eta bikaintasun horretan erregularra gainera gaurko partidan. Bai, horrelako pareja bateri irabazteko horrelako aulan jokatu bigu, ezta? Hakin gui honek eta nik gure eguneko bigule euro irabazteko, eta bueno, gaur tokein ja, ondo jokatu gu, eta bueno, irabazingu. Ibon, gaurko puntuak asko balio du bi partida jokatu behar dituzuanean bat lortzea asko da, baina hau hasi baino ez da egin. Bai, ez, hau hasieri da bakarrik, baina beti lehenengo partidu, gaina bi eta utz irabaztia, bizet eta utz, beti emotetzu morala eta bentaja txikitsu bat eta dana. Baina, bueno, esan duzun modun, ondok asko gatzen da, eta tantos da partidoz partido jonbigu. Diego, 40 urte, esan zenigun lagan behar bada zure azken urtea izango dela, horrela jokatzen ikusita ez dakip azken urtea izango den guri behintzat pena emango liguke. Bueno, ja buruen jedekot, ezan. Uste dut zesta puntan bebeste aro bat datorrela, eta nik, uste dut azkenengo urti izango da, disfrutetan intenteko, eta gaur, hasiera ona muntza guzta. Osondo, eskerrik asko bikote deskantzatu zorionak. Izau, eskerrik asko. Gozatu ederra eman digute gaur. Beasko etxeak eta Aldazabalek bereziki distiratsua izan da Beasko etxearen partida. Haze erakustaldia egin duen. Gernikan jokatzea berezia da Diegorentzat, Barandika eta Lekerikarentzat bezala, haiek ez zuten irabazterik izan, gaur Beasko etxeak bai. Eta galtzaileen hitzak ere entzungo ditugu. Elkarrizketa setera gerturatuak dira honezkero. Momentuz ez, Xabier, badakigu bidean direla, momentu batetik bestera izango ditugu. Bueno, datorren astelenean, Ricardo, beste partida eder bat, lehengoan irabazi egin zuten, 2-1 irabazi zuten. Erkiagak eta Zabalak, oso ikuskizun ederra izan zen gainera, eta beste bikote handi bat izango dute datorren asteleanean aurkari Olaran eta Etxeto sartuko dira txapelketan. Bai, pareja zerak, iparraldeko parejie, baina pareja oso gogorra, Olaranek asko gatzen dago pelotan, eta Etxeto badaki zelako pelota bizidan, ez dauke igul gauze bate oso errebesa edo eskumi oso bata bestian gainetik, baina oso pelotaritxe da, kantxan oso ondo ibiltzen da, eta pelota asko sartzen dago, eta orduan partidu gogorra egiko dabe, Erkiak eta Jon Zabalak. Gaurko lehendabiziko seta zailtxamar jarria izan dute, boladatxo batean Diego eta Ibonek, baina irabazi egin dute, bigarrenean arealde handiagoz nagusitu dira, gainera kontrolatuago izan dute lehendabiziko tantotik. Bigarren joko hori, bigarren set hori. Beasko etxeak eta Aldazabalek. Eta, urrengo partida Goiko etxea eta Aimar Aldazabalen kontra jokatuko dute. Alegia Aldazabala nahien arteko borroka izango dugu. Bai, politxe izango da, ikusteko, Gaur 15 izango da hori. Politxe izango da, bai, ikusteko. Eta Iñaki Goikotxea sartuko da kanpenatuen, eta, zelako puntu dakarren be bai, ez da erreza, horrekin puntu hartzi kanpenatua, ez. Aurrera olatz. Bai, Xabier, eskatu didazu galtzaiak, eta etorri dira ona nire ondora galtzaiak. Galtzaiak gaurkoan, galtzaiak ez dira noski. Pena bat, ezin irabazi gaurkoan. Horrela da, ez etzai gustatu galtzailean asunta, broma. Galtzaia gaurkoan. Horrela tokatu da gaur. Ni pentsatzen dut hobeto edo zerbait gehiago aldegula egin bikote bezala, baina gaur horrela tokatu da, eta dakiguna da hurrengo partiduan gauzako beto egin behar direla irabazteko, eta hau hasi besterik ez da egin. Jokin, lehenengo set horretan ondo hasi zarete, markagailuan ere aurretik jarri zarete sarritan gainera, gero ez dakit zer gertatu zaizuen bera etortzeko? Bai, esan duzu modun, momentu batzutan aurretik jungoaz, konfiantzaz eta oso gustora, baina eure jokue ataratzen hasi die, ez dugu jakin bentaja hori aprobetxetan, eta hemen ikusten da ez, detaile txikixen barruen partidu eskapa bitzen dela. Eta azerrena nire burua segiz esan, baina ez dut guzurrik esango, baina hemendik ikesin bida, sekulo ez da galtzen ikesi baino,
eta aurrera. Imanol, esan didazu zertxo bait falta izan zaizuela, ze uste duzu izan daitekela zertxo bait hori? Bueno, azken finean Gernika oso frontoi exigentea da eta gauza denak oso ondo egin behar dira irabazteko eta egia esan, nik nire partidua ez dut egin, rebesaz ondo atzeratu dut, baina ez den mina handirik egin eta ez diot aukera handirik eman joken bere joko egiteko, ez? Baina, esan dizuten bezala, nengo partidua da, sentsazioak, direnak dira, orain denbora dakau lan pixkatiteko eta hurrengo partiduan ez dago txantzerik hor. Jokin, gaurko hasiera baino ez da orain beste aukera bat, beste bala bat izango duzue, hurrengoa bestelako partidua izango da, ze espero duzu? Bai ez, sozizuek esan da moduen hemen. Beste aukera bat dukeu, hilala bizi izango da, hile betetxu bat, daukeu txarto espanabil prebaretako. Eta, kontu ez da zelan azten dan, zelan amaitzen da baino, aurreko biderretan pasau izen jaku dugu, baina, badakigu buelta emoten, pareja modun usto demostratu dugule, eta demostratuko dugule etorkizun baten da. Hori da, mezu horrekin geratuko gara, eskerrik asko bikote animo, Gabon. Venga, eskerrik asko. Eskerrik asko. Ligaskan 6 jardunaldi dira, 2 multzotan banatuta daude, bakizue, eta lehendabiziko 2 postuetako bat eskuratu beharra dago. Finalerdietan sartzeko gaur galduta, gauzak asko zaildu zaizkie Arbe eta Lopezi, baina ezinezkorik ez dute oraindik. Hurrengoan, dakitena eman behar, euren maila eman behar, gaur ez dira iritsi. Lopezek esan du, atzeratu egin du, baina ez diete minik egin, eta Arbe bere burua zaserre, baina galdu ez dela egiten, ikasi egiten dela esan du, eta... Da letura oso nahi da gainera. Alaxe da, bai. Beno, Jaun Andreok, honen bestez amaiera emango diogu gaurkoari, gaur ere oso partida eta ikuskizun gustagarria izan dugu. Gernika Jaialai pilotaleku honetan, datorren astelehenean, Erkiaga eta Zabala izango ditugu, Olaran eta Etxetoren kontra. Eta aurrez, ostiral gauean, hemen Gernikako Santanape pilotalekuan izango gara eskuzko binakako txapelketarekin, larun batean Labriten, eta igandean asteleena pilotalekuan, beraz, izango duzue pilotaz gozatzeko aukera franko. Besterik ez, eskerrik asko, pasa Gabon! Gabon!